Hirugarren ariketan eskatzen digute kalkulatzea lauki zuzen baten neurriak jakinda. Oinarria dala 8 cm handiago altuera baino eta jakinda lauki zuzen horren perimetroa dala 82. Gogoratu, perimetroa dala alde guztien batura. Tarduan, aldea direnez x altura x ditu dutzago, eta oinarria 8 gehiago denez, ba, x gehi 8, hau x izango da, eta beste hau x gehi 8. Beraz, perimetroa da x gehi x gehi 8, gehi x gehi x gehi 8. Oran idatzita, batzuk idatzi duzue, bi bider x eta bi bider parentesia x gehi 8, ondo ongo zan bebai, berdin 82. Hau da, okaguz, lau x gehi 16, berdin 82. Beraz, lau x, 16 kentzen badugu, izango ziren, 76. Orduan, x-a, hemen, zati lau egiten dugu, bietan, geratzen da, 33 biren, simplifikatuz, beraz, 16,5 cm. Altuerak, 16,6 cm baditu, oinarriak 8 cm gehiago daukonez, izango dira, 24,5 cm.